Ez da lehen aldia, lehen arretako profesionalen faltaz ohartarazten duela, baina bai arazo horren ondorioz Osakidetza berrantolatu beharko dela iragartzen duena. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak herenegun Executive Forum Espainia jardunaldietan egindako adierazpenek hautsak harrotu dituzte eta kezka eta haserrea piztu are osasun sailaren aurka ahotsa altxatu dute osasun profesionalek eta Sagarduiri erantzunkizunak bere gain hartzeko eskatu dio posizioak aho batez. Laster helduko diogu berriz osasun sailak eragindako iskanbilari, lehenago baina badira aipatu beharreko beste lerroburu batzuk. Nafarroara salto, funtzio publikoko behin-behinekotasuna murrizteko dekretua baliozkotu du Bart Parlamentuak. Euskal Herria Bilduren abstentzioaren ondorioz, foru dekretua ez da atzera bota eta koalizio abertzaleak eskatuta, lege proposamen bidez tramitatuko da, aldaketak egin ahalko zaizkio edukiari hortaz. Dekretuaren helburu nagusia da Espainiako gobernuak abenduan enplegu publikoan behin-behinekotasuna murrizteko ezarritako neurriak Nafarroko administrazio publikoaren errealitatera egokitzea. Espainiako oinarrizko legedia errespetatuz, Nafarroak funtzio publikoan dituen eskumenak baliatu dituztela nabarmendu du Javier Ramirez funtzio publikoko kontseilariak eta beharrezkotzat jo du aurrera ateratzea, etorkizuneko lan deialdiei eta neurriei esparru juridikoa zehazten dielako. En concreto, hemos presentado un total de 3.589 plazas que van a salir en los próximos meses, próximos años, a oferta pública de empleo. Todo este procedimiento para la estabilización de empleo público proviene de un requerimiento también a nivel de la Unión Europea, en el cual se había dictaminado con toda la razón que los niveles de temporalidad en el empleo público de España eran absolutamente inasumibles. Cumplimos así no solo con una obligación legal, como les he dicho, sino también con una clara voluntad política por parte del Gobierno navarro. Maiatzarekin berehala etenda kontsumo prezioek martxoan goia jo ostean hasitako apalaldia eta inflazio tasa berriz goititu da Hego Euskal Herrian 8%kako txirura apirileko 8%tik. Herritarren poltsikoak jada igartzen duena berretsi dute estatistikek eta elikagaiek eta erregaiek garestitu dute gehien erosketa saskia. Erregaiek igoarazi dute gehien indizea iazko prezioekin alderatuta, gasolinak eta dieselak 30,11 garestiago salero dira, joan den hilabetean Hego Euskal Herrian apiriletik maiatzera 3,5 izan da igoera. Aipagarria da elikagaien garestitzea ere etengabea izan da, azken hilabeteetan ondorioz elikagaien prezioak jada iazkoak baino 10,2 garestiagoak dira hegoaldean. Azken 20 urtei erreparatuta ere, ez da ikusten halako igoerarik elikagaietan. Zerealek ederki igarri diote Ukrainako gerrari eta iaz baino 15 inguru garestiago daude, ogia ere gero eta garestiago dago gainera eta pentsuaren prezioen eragina ere zabaldu da haragietara eta esne eta esnekietara. Izan ere Ukraina bera da munduko 5. zerealen esportazioan bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira Ukrainako portuetan eta nola ez horrek ere guran eragina handia izan du Maite Iturben, udanako okinarekin izan gara Ordiziako azokan eta aipatu du 30 igo dela azken hilabeteotan gariaren kostua. Ni guri erosten dut, eta lehen bidai baten izaten zen, hasi nintzen, 1.000 euro ondo labiltzi ginen. Hasi ginen igotzen, eta 1.500. Eta gero azkenean 1.900 piko, ia 2.000 euro. Gaiz aldatuta lerroburuekin jarraikia 200 pertsonak kalean lo egin dute asteazken gauean Euskal Herriko 7 hiritan migratzaientzako harrera duina eskatzeko. Izan ere Euskal Herriko migratzaien kolektiboek zein harrera sarek salatu dute Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak ez dutela harrera eta gizarteratze planik eta egungo egoera gordinari zenbakiak jarri dizkietela. Hain zuzen ere egun 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kale gorrian. Bada Hamaika Telebistako lantaldean Bilboko Atxuri harrera sareko kide Txus Elorzarekin izan da egoera gertutik ezagutzeko eta argia adierazi digunez Euskal Herria harrera herria izan behar da eta ezin dira alfonbrazpian arazoak gorde. Hemen atzean ikusten dituzuen kantxagoetan ume asko etortzen dira jolasera, kirola egitera. Eta gauetan kirola egin ondoren gazte etorkinak egiten zuten gero gelditzen ziren lo egiten. Eta ikusita egoera horretan familia ezberdinak hasi ziren laguntza egiten.
Baina, karo, kontua da, guk laguntza ezberdinak egin arren ere, guk ezin digula konponbide habitazional hori ipini, ezin digula egunerako ikastaroetara eta hori antolatu, guk laguntzen diogu, informazio ematen diogu, eta egoera da hori ez, jenteak kalean dagoela. Eta hemen ere orain, zabalik ikusten dituzuen, atzeko kantxa hauek gauean itxi egiten dira. Eta orduan, konponbide bakarra da eziak eta eziak ipintzea instituzionaldetik. Eta horregetin nahi duguna da konponbidea bai gainean ipini, egin dezagun Euskal Herria harrera herria benetakoa, ez alfonbrapean gordeta arazoak. Parisko Dei Auzitegiak uztailaren 21 arte atzeratu du esnali buruzko erabakia baldintzapean aske gelditzeko eskararen erantzuna atzo ematekoa zuten, baina presoaren arrisku txutasunari buruzko iritziaren zain daude orain. Maiatzaren 19an egin zuten Parisko Dei Auzitegian Jakes Esnal euskal presoa baldintzapean libratzeko galderaren inguruko auzia erantzuna atzo ematekoa zuten, baina prozedura luzatu eginda eta azkenean uztailaren 21an egingo dute berriz auzi saioa. Maiatzeko auzi saioan epaileak galdera egin zuenea, ez dute zaion esnalen eskarari buruzko beste iritzi bat eskatu behar, segurtasun neurrien disiplina anitzeko batzordari eta prokuradorea alde agertu zen izan ere, euskal presoa askatzaren kontra dago orain beraz, batzordaren ondorioak biltzen dituen txostena berrikusiko dute, eta uztailaren 21an egingo dute auzi saioa txostenaren ondorioak eskuratzeko. Atzerapen horrek noski frustrazioa sortzen duela, haserrea jakinez sinestarazi nahi zaigula hemen arazo teknikoak baizik ez direla eta teknikoki ez zegoen arazorik eta arazoa hoiek sortu dute. Ikuspegi antiterroristak gaina hartzen dio gai guzi hori, eta egia da ikusiz hoien adina ikusiz egin duten kartzelaldia. Ipar Euskal Herrian gehiengoak, jendarte zibilak, zilegitasun osoz, galdera pausatzen dio gobernu hori zer dagoen, guzi horren gibelean ez, eta ororen buru ez ote giren mendeku baten aintzinean. Ordea, Xabier Atristainen abokatuak Zigorrei Zabalek haserre baloratu du ostiral honetan Espainiako Auzitegi Gorenak Estrasburgoko epaia aplikatzeari uko egin eta duela astebete espetxera Atristain itzuli duen erabakia. Erabaki horren aurka 3 bide ireki ditu defentsak Zabalek iragarri duenez, lehenik eta behin Gorenean jarduketak deuseztatzeko intzidentea, Europako irizpena urratu zuen ekainaren bateko erabakia baliogatu dezan, bigarrenik Auzitegi Nazionalari eskaera bat egitea auto horren aurreko egoerari eusteko eta ondorio Xabier Atristaini askatasuna itzultzeko, eta 3. ekimen bat Europako Kontseiluko ministroen batzordearen aurrean, Europako epaiak betetzen direla zaintzeko ardura duen organoa den aldetik. Eta lerroburekin bukatzeko beste kontu bat, poliziak 26 pertsona atxilotu zituen atzo hegoaldeko zenbait herritan grafitiak egitea leporatuta, zehazki Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak eta Espainiako Gobernuko Barne Ministerioak zabaldutako informazioaren arabera, metroan eta trenen bagoietan pintaketak egitea egotzi diete atxilotutakoei. 463 delitu leporatu dizkiete grafiti horiei loturik. Emandako datuen arabera poliziak joan den urteko udaberrian abiatu zuen auziari loturiko ikerketa ohartu zirelako grafitiekin zerikusia zuten, hainbat delituren egiletzak argitu gabe zeudela. Zehaztu dutenez, batik bat argazkiak baliatu dituzte grafitigileak norziren ikertzeko. Pintaketen sinaduretan jarri dute arreta ere. Auziaren harira zabaldutako informazioan ez dute argitu, 26 atxiloketetako zenbat izan diren Euskal Herrian edonola ere, adierazi dute batzuk Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñan izan direla, beste batzuk atzerrian, beste datu bat ere plazaratu dute. Poliziak azaldu du metroan eta tren bagoietan egindako grafitiek 2 milioi euro inguruko kostuak eragin dituztela. Austrialeko kontuak horrela heldu die zaiegun eguneko argazkiari arrabotsa sortu dute Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak mediku eskaziazetaren ondorio ez esandakoek, besteak beste osasun langileen ordezkariek sailburuaren aurka egin dute, nabarmendu dute, lehen arretako langile falta ez dela azken aldian sortutako arazoa, eta ari aurre hartzea ez asmatu izana deitoratu dute, izan ere, ez da lehen aldia lehen arretako profesionalen faltaz ohartarazten duela, baina bai arazo horren ondorioz Osakidetza berrantolatu
beharko dela iragartzen duena. Lehen arretako zentroek gaur egun duten estudioaren diagnostiko sakonik ez duen egin sailburuak asteazkenean, baina adierazi zuen ezin bestekoa dela lehen arreta eta ospitale sarea birdefinitzea. Habrá que desplazarse con más frecuencia para determinados procesos. Habrá consultorios que estén atendidos por servicios de enfermería o incluso que permanezcan cerrados en épocas como las que se avecinan, las vacacionales. Adierazpenok berehala sortu zuten kalapita mediku eta erizainen sindikatu zenbaitekaren hitzak gogor kritikatu zituzten eta atzo goizean esandakoa nabartu zuen Sagarduik Radio Euskadi Irratikatean. Osasun sailburua harrituta azaldu zen bere hitzek sortutako polemikarekin eta argitu zuen Osakidetzan egin nahi dituzten aldaketak ez direla berehalakoak izango epe luzerako baizik. Atzo nik esan edo adierazi nuena ez da gauza berririk eta ez zen esaten familia medikoak hartatzeko izango zenik. Nik esaten nuena da ze etorkizun daukagun medikuntzan. Gero eta medikuntza espezializatuago bat daukagu, gero eta teknologia sofistikatuago bat daukagu eta guzti horiek ez dira egongo gure aldameneko osasun zentru edo ospitalean, kasu bakoitzeko. Enuen esan besterik lehen arreta aldatu egingo dela emetik eta gutxira barru. Horrelakorik enuen esan. Gero lehen arretari buruz aldaketa batzuk bizi ditugu. Jadanik, ez da zeintzuk eta diren, talde bezala lan egiten dutela eta hor mediku erizaina zen administrariek nahi dugula izan daitezela talde lan hori erantzun ahal izateko paziente behar duten nari. Bestetik, ez dago, uda datorku eta horre egingo duguna izango da urtero egiten diren ordutegi berrantolaketak. Besterik ez dago. Eusko Legebiltzarran oposizioko talde guztiek aho batez kritikatu zituzten atzo Eusko Jaurlaritzaren asmoak. Euskal Herria Bildu, Elkarrekin Podemos, PP Ciudadanos eta Vox bat etorri ziren. Planifikazio falta izan duela osasun sailak lehendik zeuden gabeziei ez dielako konponbiderik eman. Oposizioko taldeen ustez, Osakidetzan egiturazko arazoa bihurtu da mediku falta eta haren atzean aurreikuspen eta planifikazio falta dago. Lau taldeek salatu zuten aspaldi aurreikus ziteken arazo bati utzikeriaz eta improvisazioz erantzun diola Jaurlaritzak argibide gehiago emateko Sagarduiren agerraldia eskatu zuten. Bada goiz honetan osasun sistema publikoa desegiteko eta sare publikoa indartzeko plana aspaldidanik martxan dagoela azpimarratu du Euskal Herria Bildu koalizioaren esanetan. Eusko Jaurlaritzak negozioa egin nahi du jendearen oinarrizko eskubideen kontura eta lehen arreta eta osasun sistema publikoa desegiteko prozesua iraultzeko neurriak eskatu ditu Maialen Iriarte. Osasun sailburuak herenegun egin zituen adierazpenak lehen arreta apurka desegiten joan dela berrestera etorri direla, eta gertatzen ari dena berbalizatu egin duela. Eta are aukerrago argi utzi du Urkulluren gobernuarekin etorkizunean ezin dugula besterik espero. Argi ikusten dugu estrategia bat martxan dagoela, aspaldidanik gainera, osasun sistema publikoa ahultzeko helburua duena eta sare pribatua indartzeko. Hori hemen gertatzen da, Europako eta munduko beste leku askotan gertatzen den bezala. Eta hau guztia lehen arretan hasten da. Negozioa egin nahi dute jendearen oinarrizko eskubideekin eta hori gure ustez ezin da onartu inondik. Osasun arretari buruzko eztabaida bolo-bolo dabil eta gaiaz hitz egin du gaurreneko handueza PSeko idazkari nagusiak ere herri irratien eginiko elkarrizketa batean euskara eskakizunekin lotu ditu osasun sistemak sendagile nahikoa edukitzeko zailtasunak. Zehazki esan duenez ezin da espero lanpostuak betetzeko mediku guztiek laugarren hizkuntza eskakizuna izatea entzun. Y desde luego, si existe un déficit de efectivos sanitarios, concretamente de médicos de familia y de médicos, ojo, de otro tipo de especialidades, creo que los requisitos también tendrán que adecuarse para posibilitar que esos médicos puedan incorporarse y puedan efectivamente dar el servicio que se requiere, ¿no? Y yo creo que esa es una reflexión que tenemos que hacer. No podemos pretender que todos los médicos en Euskadi, para cubrir las plazas que existan, tengan el PL4 y que tengan determinados perfiles que desde luego van a imposibilitar muy mucho. No se puede por un lado exigir una cosa y después elevar determinados requisitos que probablemente no sean requisitos imprescindibles, no sean requisitos tan determinantes como algunos están diciendo.
Gainera Euskal Herria Bilduk mozio bat eraman zuen atzo Eusko Legebiltzarrera, zeinaren bidez eskatu nahi baitzuen ezeztatzeko Osakidetzak eta erreferentziazko mutualiak pazienteen historia klinikoak partekatzeko egindako ituna. Neurri horren asmoa mutualitateen boterea handitzea dela esan zuen eta enpresarien erakunde handiek abstenismoarekiko erakutsi duten kezkarekin lotuta dagoela. Hori horrela LAB sindikatuak gogor kritikatu du Gotzon Sagarduik Osakidetza berrantolatzeko egindako iragarpena. Lehen arreta suntsitzeko estrategiaren beste pauso bat dela salatu du sindikatuak eta estrategia horretan kokatu du LABek mutualiak eta Osakidetzak lortu berri duten akordioa. Ikusten ari garena da hemen sistema publikoaren desmantelamentu progresibo bat, eta mutualiari datu klinikoak doan eskaintzea pauso baten bezala, beste hau ere desmantelamentu horren beste pauso bada. Eta sindikatuak aipatuta Osakidetzako sindikatuek manifestaziora deitu dute ekainaren 26an Bilbon. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburu Gotzone Sagarduik azken egunotan Osakidetza berrantolatzea egindako adierazpenak oso larritzat jo dituzte sindikatuek eta kalean irmotasunez erantzutera deitu dituzte langileak eta herritarrak. ELA, LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuak gaur goizan bildu dira Bilbon eta batzarra amaitzean Ester Saavedra ELAko arduradunak denen izenan iragarri duenez, manifestazioa egingo dute ekainaren 26an igandarekin Bilbon, lehen arretaren alde eta Osakidetza desegitearen aurka Jesusen Bihotza plazatik aterako dira eguerdiko 12etan. Era berean, hilaren 22an kontzentrazioak eta itxialdiak egingo dituzten, lehen arretako zentro batzuetan udari begira murrizketak aplikatzen eta zentroak isten ari direla salatzeko. Gaituko dugu gaia berri gehiagoren esperoan, artean beste kontu bat Bilgune feministak topagunea egingo du Oñatin ekainaren 11an eta 12an. Eta aipatu gure erreburetan ere Ukrainako gerraren erdian zeralen prezioa izugarri igo da mundu osoko ale esportatzaile nagusitako bat blokeatuta egon delako. Hain zuzen ere Ukraina bera munduko bosgarrena da zeralen esportazioan bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra berpiztu zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira Ukrainako portuetan eta nola ez horrek ere guran eragin handia izan du. Ordiziako azokan izan gara eta bertako saltzaileek bestak beste aipatu digute 30 igo dela azken hilabetotan gariaren kostua. Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian. Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagine jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzaguna arropak. Badirudi arazo txiki bat izan dugula, beraz ekingo diogu mikroplastikoen auziari. Izan ere, mikroplastikoak atzeman dituzte lehen aldiz, Antartikako elur freskoan Canterbury Unibertsitateko ikertzaileek egin dute aurkikuntzan, 19 gune aztertu dituzte eta 29 partikula aurkitu dituzte, urtutako elur litro bakoitzan. Adituek uste dute mikroplastikoek zuzenean eragingo diotela, elurra eta izotza urtzeko prozesuari Udane Arbeo.
Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian. Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagine jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzagun arropak sintetikoak dira. Duan eta mota guztietako izakietan barreiatzeko edo zabaltzeko aukera gehiago, eta ondorioz kalteren bat eragiteko aukera gehiago. Ikertzaileek Antartikan 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 180 etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastiko eginiko botila leunetan eta hungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifiko guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsas izotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla edatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraietzen dituztela. Horren adibidetza dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako. Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei, amek titia ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testu inguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Eta orain bain Ordiziako azokara egingo du jauzia zerroten bertako saltzaileek. Ukraina mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bada, zerealen esportazioan munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira Ukrainako portuetan, eta horrek Euskal Herrian ere eragin handia izan du. Esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko, Ukrainatik esportatzen den ganari hori erabiltzen dute, eta hemen Ordizian azokango da eta okinek esan digute ikaragarri igo dela, 130 igo dela gariaren prezioetan. Eta lehen bidai baten, izaten zen, hasi nintzen, 1.000 euro ondo labiltzen ginen. Hasi ginen igotzen, eta 1.500. Eta gero azkenean 1.900 da piko, ia 2.000 euro. Eta ja beste mezu bat bidali zidaten, askoz garestu indala, eta prezioa eta lista bat jarrita eta bidali ziguten, eta ez dakit urrengo bidaia zenbat izaten da, baina 30 tanto por ciento gehiago. Azten naiz pagatzen, eta gero ingo gehiago, ez dakit azkenean zenbat izango da. Eta horrek ere, salmentetan, izugarrizko eragina du. Urte hasieran igo nun prezioa eta gogorik ez dauket igotzeko. Nik ez dauket gogorik. Aguantatzen balin badez, hola, jarrituko dut. Hori garie da, baina adibidez, olioa ebai, Madalenak egiteko erabiltzen dut. Lehen euro bat ez nuen litroa ordaintzen, eta orain 3 euro litroa. Agira zen bada, baina irineta, adibidez, nire irinete olioa, una pasada. Okinak ez dira prezio igoera sumatu duten bakarrak, adibidez arrautza saltzaileek euren oioak ilikatu behar dituzte, eta ematen dieten hartuaren prezioa ere asko hazi da azken hilabeteotan. Lehen hori oso galesti zuten zan, baina oin gehiago. Lehen hori igual 10 kilo 50 euro, da orten 100 euro eta gehiago. Hain arratza saltzen jor bai. Eta? Arratza gutxi gio dugu, handik. Gero hain da bolana bat, oioan agarratzi dute, ejemplo jartzu, txori agarratzi oin dute. Eta oain gio ezkeo saldu ezin etorreko lintzake, orduan ez dugu handik gio, baina udazkeni jasotzeko askotak edo. Oain saltzen dut 3 erdi dozena.
launa gutxinez, udazkenean. Momentu honetan, galera egia. 40 kiloko zakua, pentsu zakua, 85 euro kostatzen da. Eta 40 kiloko seiu dute. Oin dela dema gutxi, 15-etik 85 egon da. Urter dineo. Ukrainako gerra izaten ari den eragina handia dela baieztatu digute saltzaileek. Asko. Eta gero eta gehiago, seguro baiez. Ikera. Bestela galdetu, txala azte duten nahi eta esnie teatze duten nahi galdetu. Eta ostiraleko kontuak horrela, iritsi da albistegiaren bukaera gaurkoan Xutik taldeak orain gutxi argitaratu duen bizitza baten borroka kantuaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu, hala gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian asteburu ona izan.